festa maravilloso hauetako batean, hemen dagotigu jendea ja mozkorretuta, baina gure gaurreko lehenengo erregina aurkezten hemen superkortxos, ikusten duzuten bezala guztiz erakargarria bere modelita honekin. Pentsuri txinotan erositakoa berri, eta gure hemen partaide gehiago, Hemen gaude backstagean lagun pilo etorri da gure gana festa zoragarri jau antolatzen laguntzen. Hemen dago Ainara, Super Ainara, Super Jon Lazkao,